zaio orain, arratsaldeon, ongietorriak, horiaren 24. jetxierara. Lautarritan lehendabizi ateratzen izango dira, Yagut katalana izango da, Bogadors de Calafell. Haien atzetik, Náutico de Badalona, Cartello, Bogadors de Xamar, eta gero haien atzetik traineruak hasiko dira. Denak, minututik minutura. Arratsaldeon berriro, hasi dira lehendabiziko ontziak agertzen, gutxi gora bera 1000 metro falta dituzte, lehendabiziko Yagutak. Yagutekin batera traineruak ere baditugu, traineruak dira mistoak juvenilekin. San Pedro, San Juan, Zierbana, Hondarribia eta Zarautz. Y a pesar de que los Yaguts han salido antes, las embarcaciones, las traineras son algo más rápidas y las primeras en llegar a meta serán probablemente las traineras de juveniles y mixtos que han salido justo detrás de los Yaguts. Si les ales li hagués tallat, hagués pogut ser per mi. Si les ales li hagués tallat, l'hauria tingut per mi. Però aleshores potser només tindria un amor presoner i jo volia estimar un ocell. Però aleshores potser voldria un amor presoner i jo només estimar un ocell. Vemos a la trainera de San Pedro que ha salido en el puesto número 5 y detrás vemos a Zierbana y a San Juan también. Son traineras que han salido en los puestos 5, 6 y 7. Hauek guztiak 4
ematen dutenean, baita ere saiatuko gara hemendik zuzenean ematen, haien irteera. San Pedro eta Zierbana ditugu hemen, eta ondorenen jagut bat ikusten dugu. Bosgarren ateratako San Pedro dugu hemen lehendabizi, bost zenbakiekin. Gero Zierbana, ondoren jaguta, San Juan, beste jaguta baita ere. Ja, San Pedro, 20-24, tiempo de San Pedro. Tiempo final, hay que descontar los... Ja, Zierbana. Vull que el dia sigui net i clar, que cap ocell trenqui l'harmonia del seu cant, También San Juan. que tinguis sort i que trobis el que Con el t'ha número 2 viene mancat. el Nórtico de Badalona, que es un yagut mediterráneo también. Si em dius et vull que el sol faci el dia molt més llarg i així robar tens el temps un rellotge aturat, que tinguem sort, que trobem tot el que ens va mancar ahir. I així pren, i així pren tot el fruit que et pugui donar, el camí que a poc escrius per demà. Que demà mancarà el fruit de cada pas, per això malgrat la boira cau Hondarribiko mistoa baita ere sartu da. Lehendabiziko zenbakiekin jagut katalana daukagu. Bogador de Calafell, amaitu dute. 23-11 el tiempo que ha hecho Bogador de Calafell. Zarautz baita ere hemen dugu. Amaitu dute. I així pren, i així pren tot el fruit que et pugui donar, el camí que a poc escrius per demà. Que demà mancarà el fruit de cada pas. Juveniles y mixtos ya han acabado. Juveniles eta mistoak amaitu dute. Faltada laugarren atera den Bogador Baixamar, jagut bat falta da, bi kategoria hauekin amaitzeko. Ondoren veteranoa ditugu. Denborak emango ditugu. San Pedrok 16-24 egin du. Zierbenak 14-37.
Juanek 16-02. Hondarribiak 15-54. Eta Zarautzek 15-24. Bitariko veteranoak hemen ditugu, 11. zenbakiarekin. Tenemos a los veteranos de Betaria a punto de entrar. Han acabado. Viene el último Yagut también, junto con la ternera de Zarauz. Bien, Zarauzko trenerua eta azkenengo Yaguta baita ere amaitzear dago. Zarauz, Zarautzek amaitu du. Ya bogados de Baixamar. Denborak orain arte sartutakoenak hementxe dauzkagu, Yagutak emango ditugu lehendabizi. Primero daremos los tiempos de los Yaguts. Así. Campello de Alicante ha hecho 18-57. Natación Badalona 20-19. Bogadors de Calafell 23-11. Y Bogadors Baixamar 23-51. Tenemos con el número 14 al Real Club Mediterráneo, que acaba de entrar, los veteranos. Los tiempos de juveniles y mixtos han sido los siguientes: vencedor Ciervana con 14-37, segundo Zarauz con 15-24, 15-54 ha hecho Hondarribia, San Juan 16-02 y San Pedro 16-24. Denbora hauek lehen euskeraz esan ditugu, eta Yagutenak emango ditugu baita ere. 18-57 egin du Campello Alicantek, Badalonak 20-19, Bogadors Calafell 23-11 eta Bogadors Baixamar 23-51. Veterano guztiak amaitzen dutenean, denbora guztiak emango ditugu. Alare, aurreratzea badaukagu,
bogadoz bai xamar, 10. zenbakiekin ateratakoak, 17-20 egin dutela, Badok 13 Zaraltzupek 16-56, eta Getariak 14-58. Ara bila dizketa, ameateko izte. Lili bat hartu eta oztoz-ozto erantzi eta arek zu ere amets eta arek zu ere erantzi eta oztoz-ozto hartu lili bat eta oztoz-ozto hartu lili bat eta arek zu ere amets eta arek zu ere erantzi lili bat hartu eta oztoz-ozto Guztiak amaitzen direnean, amaitzen denborak emango ditugu baita ere denenak haien atzetik emakumeak hasiko dira. Etarek zu ere erantzi eta oztoz-ozto hartu lili bat eta oztoz-ozto hartu lili bat eta arek zu ere amets eta arek zu ere erantzi lili bat hartu eta oztoz-ozto erantzi eta arek zu ere
amets etarek zu ere erantzi eta ozto hartu lili bat eta ozto hartu lili bat etarek zu ere amets etarek zu ere erantzi lili bat hartu eta ozto erantzi etarek zu ere amets etarek zu ere erantzi Amasei berrogeitari ibaialdek egindako. Orain arte beterenuetan demorarik onena Getariak egindakoa izan da. 14:48. Hasta ahora el mejor tiempo de los veteranos lo lleva Getaria con 14:48. Y el segundo por ahora es Txapela con 14:54. Amamos 0-3 Aresek egindako demora. Deusuk amaitu du. 16:26 denbora, Deusuk. Hemen Fortuna. 39. Fortunak 15:41. Fortuna 15:41. Arkote dugu helmugan. Arkotek 15:18. 15:18 Arkotek. Amaitu dute Zumaiako veteranoak. 15:56 denbora egin du Zumaiako veteranoak. Veteranoak amaitzeko falta dira Getxo eta Sestao eta gero Olio zergatik ez A eta B. Veteranok baino neskak izango dira. Beraz, lau ontzi veteranoekin amaitzeko.
Faltan 4 embarcaciones para acabar con los veteranos. Primero serán 2 masculinas, las de Guecho y Sestao, y después Orio, Serrátiques A y B. Amaitu dute bere lana. Amabos, berrogeita hamazazpi, Getxok egindako denbora. Amabos, berrogeita hamazazpi. 15:57 el tiempo hecho por Getxo. Sestao sartzen denean, nesken txanda izango da. Haien atzetik, 2 traineru neska veteranoekin, eta gero beste 20 traineru izango ditu. Aurten, inoiz baino, neska edo emakume gehiago ditugu. Hautsa egun batean, bilakatu zen bizigai. Hautsartatikan uste gabean, Noiz baigina den guernai, eta horrela bizitzen gera, sortuz ta sortuz gure aukera, atsedenik hartu gabe, lana eginaz goaz aurrera, kate horretan denok batera, gogor kiloturik gaude. Para acabar con los veteranos, faltan 2 traineras femeninas veteranas, Orio Serrátiques B y Orio Serrátiques A. Y con ellas vienen las chicas absolutas también. Zaiatze hortan ezin gelditu, jakintza eta argia, bide ilunak nekez aurkitu, lege berriak noiz baiter ditu, hortan jokatuz bizia. Gizonen lana jakintza dugu, ezagutuz aldatzea, naturarekin bat izan eta harremanetan sartzea. Gaindarrak ongi errotuz, gure sustraiak lurrari lotuz, bertatikan irautea. Ezaren gudaz baietza sortuz, ukazioa legaintzat hartuz, beti aurrea joatera. Ez da dukanak ongi oidaki, eukitzea zein den ona, bere premiak bete nahian, beti bizi da gizona. Gu ere zerbait bagera eta gauden tokitik hemendik bertan, zaila gaitezen ikusten, ametxeroak baztertuz bertan, sasi zikinak behiko zerretan, irtera emateko. Faltan 3 minutos para la salida de las regatas de 6.000 metros. Ezagutu zaldatzea, naturarekin bat
goizean berriro jaiki, ibiltzen joanen direla, gertakizunen indarra argi, gure ametsak arrazoin garbiz, egiztatuko dute. Tamaika zenbakiarekin sortuko dira besteak, burruka hortan iraungo duten, zugaitz ardaska gazteak, gu sortu ginen enborberetik, sortuko dira besteak, burruka hortan iraungo duten, zuaitz ardaska gazteak, gu sortu ginen enborberetik, sortuko dira besteak, burruka hortan iraungo duten, zuaitz ardaska gazteak.